Norvegiako Statkraft enpresa publikoak proiektu bat aurkeztu zien asteartean Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariari eta Arantza Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuari parke eoliko bat eraikitzeko Urola erdialdean eta beste bat Aramaio eta Eskoriatza artean. Azpeitiko udalak ontzat jo du proiektua eta Nagore Alkorta alkateak atzo hedabideen aurrean iragarri zuenez herri batzar bat egingo dute haren inguruko xehetasun gehiago emateko. Gainera, Statkraft enpresa bera gonbidatu du batzarrera. Beraldetik, Aritz Otxandiano Fagora taldeko iraunkortasun arduradunak, kooperatibat energia berriztagarrietan oinarritutako energia ekoizpen proiektuetan inbertitzeko aukera aztertzen ari direla esan du. Norabide horretan, elkartu egin dira Statkraft energia konpainia publiko norvegiarrarekin. Debagoienan garatu asmo duen parke eolikoaren egitasmoan parte hartzeko aukeretan sakontzeko. Ordea, Eskoriatzako alkateak Jose Ramon Zubizarretak dio enpresa ez dela harremanetan jarri haiekin, baina energia merkatzen duten eta autosufizientzia helburu duen proiektuak onuragarriak direla. Era berean Arantza Tapiak bi parke eolikoei buruz hitz egin zuen atzo jasangarritasun ingurumen eta ingurune naturalen batzordean eta adierazi zuen energia demokratizatzeko eta merkatzeko energia komunitateak ezinbestekoak direla. Arratsaldeon, trantsizio ekologikorako bidean, akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Statkraft enpresa norvegiarrak bi parke eoliko eraiki nahi ditu Euskal Herrian eta eraiki nahi diren herrietako udalek oro har harrera zuhurra egin diote proiektuari. Entzun ditzagun Urrenezurren Azpeitiko Zestoako eta Eskoriatzako alkateak. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irekita uzten du parte hartzea, hau da, herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Eta uste dugu bizi dugun sistema honetan berritzaile badala eta alde honetatik aukera bezala ikusten dugu. Aztertu egin behar dela eta jakina hori herritar guztiekin egin behar dugu. Nik uste behintzat herritarren interesak lehenetsi behar ditula eta gure ustez ere hemen aukera bat badago. Soberanoak izan nahi bali badugu eta aldan eta autosuficienteenak eta energia aldan eta merkeena eta gertukoena nahi bali badugu, era honetako proiektuak beharrezkoak izango direla. Laster helduko diegu berriz eoliken berriei, lehenago baina bada gurean. Zer aipatu Ana Viñals Bilboko udaleko Elkarrekin Podemosen bozeramailea izan da gaur eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa eta honek trantsizio energetikoa hizpide balizkoa izan daitekeen itunari heldu dio entzun. Saiatu behar gara alderdi politiko guztioak hitz egiten eta eztabaidatzen zein motatako trantsizio eredua nahi dugu. Eta gu argi daukagu trantsizio ekologikoa edo trantsizio energetikoa justizia soziala egon behar dela oinarrituta. Eta beti esan dugu ere azken finean oligopolio energikoetan eta dituzten etekinetan hortik ezin dela berriro gertatu. Eta beti esan dugu ere azkenean aldaketa estrukturalak esan behar direla eta beharrezkoak direla neurri ausarta jartzen eta adibidez plazaratu dugu beti energia enpresa publikoa martxan jartzea edo udal mailatik komunitate energetikoak ere bultzatzea. Lanarlora egingo dugu salto orain. Azken egunetan Nafarroan gertatu diren lan istripuen harira elkarretaratzea deitu dute gaur Labela, Steilas, Hiru, ESK eta CGT sindikatuek Iruñean. Bertan, egoera larria dela azpimarratu dute. Izan ere, 3 dira azken egunetan Nafarroan lan istripuz hildakoak. Joseba Pagola Labeko kidea eta Andoni Larralde Elako kidea. Urrenezurren. Galdetzen diogu, non dago txibite? Zenbat langile gehi hilpar dira Nafarroa garaian? Uste dugu ja nahikoa dela, eta eskatzen diogu hemendik Nafarroko gobernuari hartu ditzala bere ardurak. Langatazketan berriz, ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abenduaren 31 arte Espainiako estatu osoan. Negoziazio
batzordea eratu du enpresak. ELA, LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek parte hartuko dute. Arrabotsa sortu du albisteak, izan ere ELA zein LAB sindikatuek ez dute proposamena begi onez ikusi. 2021ean 13.000 milioi euroko irabaziak eta 2022ko lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan dituela ArcelorMittaleko hartarazi dute sindikatuek. Horrez gain, sindikatuek nahiko lukete Euskal Herri mailan negoziazioa egitea egoera horrela LAB sindikatuko Asier Calderonek eta ELA sindikatuko Unai Martinezek azaldu diote Hamaika telebistari guztiz baztertzen dutela erregulazio espedientea. Ez degula babestuko, esan gaikez buruik ez duen planteamendu hau. Eta ugarbi erraten dugu, langileok ez da erraminta bat. Langileok pertsona gara eta gure eskubideak ditugu eta dugu inondik inora horrelako errespetu falta onartuko. Eta inpresionarekin atera dira Euskararen erakunde publikoko ordezkariak eta Ipar Euskal Herriko parlamentariak euskarazko irakaskuntza saritzeko Frantziako Hezkuntza Ministerioan atzo egin zen bilkuratik. Bi gai nagusi zituzten aipatzeko euskara hutsean ari diren ikasgelen irekitzea sare publiko eta pribatuan eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Funtsesko emaitzarik gabe atera badira ere, ordu eta erdiko bilkura gironean igaro dela esan du Antxon Kurrutxarri Euskararen erakunde publikoko lehendakariak eta jarrera aldaketa bat sumatu dutela. Giro aski positibo batean iraganda, erraiteko ongi errezebituak izan girela, ongi errezebituak zergatik ziren gure parian 5 pertsona ziren, eta horrek erakusten zuen arreta handirekin horrek erakutsi du. Arreta handirekin hartu dutela gure hitzordu hori eta gure eskakizunak entzun dituztela. Emaitza nagusiak, bilkura hontakoak, horietakoak basoa gutxia aipatu da eta bigarren bilkura bat egin beharko dugu. Eta Hezkuntzaz Eusko Legebiltzarrak apirilaren 7an jarri zizkion hezkuntza legea ontzeko sumeak Eusko Jaurlaritzari, EAJak, EH Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosek hezkuntza akordioa sinatu ostean. Atzo argitaratu zen hezkuntza legearen aurreproiektuaren lehen zirriborroa eta gaur jarriko dute jende aurrean. Geroz, zenbait ekarpen jaso eta Gobernu Kontseiluan onartuta Eusko Legebiltzarrera bidali asmo dute urtea amaitzerako tramitazioak jarrai dezan. Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak atzo esan zuenez ateak zabalik dituzte hitz egiteko. Prozedura hala Elkarrekin Podemosek ez du gustuko Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurreproiektua. Ohartarazpena egin dio Miren Gorrotxategi bozeramaileak Eusko Jaurlaritzari. Hezkuntza publikoaren aldeko apustu garbia egin ezean Elkarrekin Podemosek ez du proiektua babestuko. Jaurlaritzak ondutako proiektuan eskola publikoaren aldeko eta segregazioaren aurkako apustu garbirik ez dutela ikusten azaldu zuen Gorrotxategik Itzarrez, legebiltzarkideak adirazi du EH Bilduk ekarpenak egingo dizkiola aurre proiektuari, hezkuntza akordioaren edukiaren leial izan da eta hezkuntza sistemak behar duen eraldaketari bide emateko asmoz. Eta ziurtatu du hezkuntza komunitatearen parte hartzea bermatuko dutela legebiltzarreko tramitazioan. Bestalde, Arnaldo Otegi, EH Bilduko koordinatzaile nagusiak esan du atzo argitaratutakoa zirriborro bat, baino ez dela parlamentuko tramitean alda daitekena. Aprileko hezkuntza akordioa ipini du jarraitu beharreko eredutzat. Koalizioari akordio ona iruditzen saiola esan du, eredu propio baterako trantsiziorako oinarriak esartzen dituelako euskal hezkuntza eredu nazional baterako. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan atzo Europako multikirol txapelketa aurkeztu zuten Bilbon, larun batetik aurrera jokatzekoa dena badantolatzaileak eta agintari politikoak antzeudela ere baitaldeko kideek pankarta bat zabaldu zuten euskal selekzioen ofizialtasunaren aldeko mezuarekin. Gaur agerraldia egin dute eta besteak beste eskatu dute aintzat hartzeko proban Euskal Herriaren kolorekin parte hartzeko eskubidea. Era berean, Eusko Jaurlaritzari, Bizkaiko Foru Aldundiari, Bilboko udalari eta talde politikoei inplikatzeko eskatu diete egoerari irtenbidea topatzeko.
lerroburuak horrela heldu direzaiogun eguneko argazkiari. Trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Statkraft enpresa norvegiarrak 2 parke eoliko eraiki nahi ditu Euskal Herrian eta eraiki nahi diren herrietako udalek oro har harrera zuhurra egin diote eta aukera posibletzat hartu. 90 milioi euroko inbertsioa eginda 2 parke eoliko eraikin ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norvegiarrak eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Bata Debagoienan bertan, Eskoriatza eta Aramaio artean, hori handiena, bestea berriz Urolan, Azpeitia, Errezil eta Zestoa arteko lurretan. Eta gu Azpeitira hurbildu gara, udalak ez du zehaztu parke eolikoaren tokia zein izango den, baina inguruko herritarrek 11 telebistari adierazi diote saioan hemen jartzeko susmoa dutela, Arauntza mendiaren eta Mugarriluze puntaren artean. 2 parke eoliko horiek egin nahi diren herrietako udalek gehienak EH Bilduren aginpekoak harrera zuhurra egin diote egitasmoari eta aukera posibletzat ikusten dute. Proiektua aztertzaren alde agertu dira. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irekita uzten du parte hartzea, hau da herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Eta uste dugu bizideun sistema honetan berritzaile badala eta alde honetatik aukera bat bezala ikusten dugu. Proiektu honi momentuz mentzat, ez diogu ez alde eta ez aurka gaudenik esaten, baina bai, aztertu egin behar dela eta jakina, hori herritar guztiekin egin behar dugu. Nik uste bentsat, herritarren interesak lehenetsi behar ditula eta gure ustez ere hemen aukera bat badago. Soberanoak izan nahi bali badugu eta aldan eta autosuficienteenak eta energia aldan eta merkeena eta gertukoena nahi bali badugu, era honetako proiektuak beharrezkoak izango direla. Beraz, trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Bingen Zupiri Eusko Jaurlaritzako bozeramailearen hitzetan, Statkraft Norvegiako enpresa publikoak bultzatutako proiektua trantsizio energetikoaren arloan akordioetara heltzeko aukera bada. Creo que estamos ante una oportunidad para que también en el tema de la transición energética podamos llegar a acuerdos. Y eso va a exigir mucho diálogo y mucha voluntad de acuerdo por parte de todos. Garaizaiak datozela diote agintariek krisi energetiko aurretik eta testuinguru honetan energia berriztagarrien beharra eta garaira egokitu beharra dugula azpimarratu dute alderdiek. EH Bilduren kasuan Mikel Oterok Twitterren adierazi du fase hasi berri batean gaudela, baina gure kontsumak eta mendekotasun energetikoa ikusirik aurrezpen eta eskala deszentralizatuan esfortzu titanikoa egin arren, eskala ezberdinetako berriztagarriak beharko ditugula ikusita irekiko den aukera aztertu behar dela. Beti ere jakitun izanik klimaldaketaren ondorioen aroan gaudela eta gure gizarte eta ekonomia sarea errealitate berrira egokitu behar dugula. Zentzu horretan EAJko Euskadi buru batzarrak sare sozialetan zabaldutako agiri batean eskatu du EH Bilduren jarrera politikoaren aldaketatzat jo duena egitasmo honetara soilik ez mugatzea. Horren aurrean Radio Euskadik Arnaldo Otegiri eginiko elkarrizketan zehaztu du EAJ dela bere jarrera aldatu duen bakarra. Adierazi EAJak nuklearraren alde egin zuela, gasaren alde gero eta berriztagarrien alde orain. Gaineratu du Statkraften kasuan ezberdina dela enpresa ehuneko publikoa dela kode etiko oso argiarekin eta prezio eskuragarriekin. Enpresa norvegiar hau hidroelektrikoen arloan hasi zen, baina jauzia egin du beste berriztagarri batzuetara, tartean eolikora. Orain gasaren eta energiaren krisi betean, Euskal Herrian 2 parke eoliko eraikitzearen apostua egin du, ikusi jarraian xehetasun gehiago. Euskal Herrian 2 parke eoliko berri eraikitzeko proiektua aurkeztu dio Statkraft enpresak Jaurlaritzari. Oraingoz dakigun bakarra da enpresa norvegiarrak egin nahi duela, baina sakondu dezagun gehiago. Statkraft AS enpresa hidroelektrikoa da eta Norvegiako estatuak du jabetza osoa. Energia berriztagarrien Europako sortzailerik handiena da, Norvegiako eta eskualde Eskandinaviarreko 3. energia ekoizle handiena izanik, eta Statkraftek energia hidroelektrikoa, haize energia, gas energia, hiriko berekuntza eta eguzki energia garatu eta sortzen ditu, eta nazioarteko energia merkatuetan ere parte hartzen du. Enpresak 3.600 langile inguru ditu eta Oslon Norvegako hirian du egoitza. Dena den 2019tik Iberiar penintsulan ere badu bere bulegoa eta ordutik Statkraft oso eragile aktiboa bihurtu da energia berriztagarrien garapenean Espainian eta Portugalen. Baina sakondu dezagun are gehiago, zeintzuk dira enpresa honen ezaugarri nagusiak?
Hasteko eta behin 100 urtetik gorako enpresa publikoa da, 100%. Gainera enpresaren ikuspegi estrategikoari dagokionez, 3 ardatzen inguruan egituratu dute Euskal Herrian ezarri nahi diren parke eolikoen plana. Energiaren sozializazioa 0 kilometroko hornidura elektrikoa euskal industriarentzat eta lankidetza publiko-pribatua. Statkraften estrategiak epe luzerako konpromiso bat eskatzen du, non herritarrak zen euskal enpresa sarea inplikatuko diren. Horretarako Statkraftek gizarte partaidetzako formuletan aurrera egiten du, hala nola tokiko energia komunitateetan. Horrela enpresak bermatu du proiektuak eragindako udalerrietako eta hurbilen dauden inguruetako euskal herritarrek aukera izango dutela Euskal Herriko energia trantsizioko prozesuan zuzenean parte hartzeko, eta zuzeneko onura ekonomiko jasoko dutela, elektrizitate kostuetan aurrezpen nabarmenak eginez. Statkraftek bestalde industriaren deskarbonizazioaren eragileetako bat izan nahi du, iraunkortasun ekonomikoa, ingurumenekoa eta soziala lortzeko asmoz. Gainera konpainiak erakunde publikoen proiektuetan parte hartzea aurre ikusten du, eta horrela parkeetan tokiko bazkide estrategikoak egotea ahalbidetuko luke. Proiektu horiekin bere presentzia berriztagarria sendotzeko eta trantsizio energetikoa bultzatzeko. Bada bi parke eolikoen proiektu aurrera aterako balitz, 78.000 etxebizitza hornitzeko adina energia sortuko litzatekela aurre ikusten da, eta 2027ko martxan nahi dituzte. Bilboko Iberdrola dorrean garatutako Deusto Business alumni topaketan parte hartu duen bitartean Sánchez Galanek energia krisiari aurre egiteko Europar Batasunaren plana aipatu du. Iberdrolako presidenteak bereziki babesten du Europak trantsizio energetikoaren alde egindako apustua eta erabat premiazkoa dela adierazi du. Bere aldetik zuhurtzia eskatu du merkatuak ukitzeko sektore askori eragin eta ondorio beldurgarriak izan ditzakeelako. Horrez gain ere, kontsumoa jaistea beharrezkoa dela esan du. Hay que bajar el consumo. Si no queremos tener problemas de cara a este invierno, hay que bajar el consumo. Es la primera recomendación. Nos ha cogido el toro. Estamos ya en un momento en el cual necesitamos que la demanda disminuya. Bestaldetik, Bilduren ustez, Arantxa Tapia Jaurlaritzako garapen ekonomikoko sailburuak atzo aurkezturiko energiaren kontingentzia planari zehaztasuna falta zaio. Mikel Otero legebiltzarkideak hartu zuen hitza eztabaidan eta haren arabera plan horretan ez dago egungo beharrei egokitutako benetako plangintzarik. Are gehiago esan duenez, neurri horiek ez dute balioko epe laburrean gas kontsumoa jaisteko edota argindarra aurrezteko. Honek duen karentzia nagusia, neurri zehatzen falta, programa zehatz baten falta, plangintza zehatz baten falta, non helburu batzuk ezartzen diren, adibidez ez duzu aipatu, ze aurrezpen espero da, ze epeetan, ze diru, ze nola egingo da guzti hau. Plan batek dituen zutabe nagusietan, plan batek dituen zutabe nagusiak falta dira. Puntako orduetan argindar gastua 5% txikitzeko neurriak eskatu dizkie Bruselak gobernuei. Elektrizitate eta hidrokarburo konpainien aparteko irabaziak zergapetzea proposatu du Europako batzordeak eta kalkulatu du horien bitartez 140.000 milioi euro bil ditzaketela. Premiazko neurriak aurkeztu ditu orain Bruselak eta asmoa da hilaren 30erako gobernuek oniritzia ematea. Luzeago joko dute berriz gasari gehienezko prezio bat jartzeko aukerek eta batez ere argindarraren prezioa finkatzeko sistema berriak. Hori egin bitartean ondokoak dira batzordeak proposatu dituen neurriak. Hasteko kontsumoa jaistea hor Bruselak gobernuak behartu nahi ditu martxorako 10% gutxitzera argindar kontsumoa eta aurrezkiak 5% izan beharko du puntako orduetan. Argindar konpainien gaineko zerga ere jarriko du indarrean 2023ko martxoaren 31 arte. Eta azkenik, hidrokarburo konpainien gaineko zerga izan ere Bruselak uste du 25.000 milioi euro bil daitezkela, baldin eta estatukide guztietan tasa berezi bat ezarriko bailiete erregai fosilak ustiatzen dituzten enpresei. Eta Gaztela eta Leongo, juntako presidente orde Joan García Gallardok,
Berriz, Garoñako zentral nuklearra martxan jartzeko asmoa agertu du eta EH Bilduk iragarri du datorren astean Espainiako Senatuan Idurre Bideguren senatariak Espainiako gobernuari eskatuko diola eztabaida behingoz alde batera usteko eta Garoñako zentral nuklearra berriro irekitzeari uko egiteko. Halaber, gasari eta energia nuklearrari atea erabatisteko eskea ere egin dio Bidegurenek Espainiako gobernuari eta horrekin batera deskarbonizazio prozesu bati heltzeko. Alberto Frias Lurra elkarteko presidente eta Araba Garoñari gabe plataformako eledunoiak ere hitz egin du Garoña zentrala berriz irekitzea ergelen ametsa baino ez dela adierazi du gaur batean. Friasek gogorarazi du Nuklenor enpresa dela oraindik ere zentralaren jabea eta enpresa horrek ere ez duela bidegarritzat jotzen haren zabaltzea. Hortaz, irekiera posible horren kargu zein egingo den galdetu du. Gainera, zentrala berrarabiazten zentral nuklear berri bat eraiki beharra ekarriko lukeela azaldu du Friasek. Gogoratuta zentrala desegite fasean dagoela eta erreaktore nuklearra duela 10 urtetik geldirik dagoela. Bestaldetik, azken egunetan Nafarroan gertatu diren lan istripuen harira, elkarretaratzea deitu dute gaur Labela, Esteila, Ziru, SK eta CGT sindikatuek. Bertan egoera larria dela azpimarratu dute Joseba Pagola Labeko kideak eta Andoni Larralde Elako kideak. Izan ere, 3 dira azken egunetan Nafarroan lan istripu hildakoak eta urte osoan 14 igo da zifra. Sindikatuen ordezkarien hitzetan egoera jasanezina da eta erantzukizuna eskatzen diote Nafar gobernuari. Zer egingo ote duten lan departamentuko arduradunek. Orain arte bezala segitu behar dute patronala saritzen elkarrizketa sozialean, edo orain arte bezala dei egin behar diete langilei arduraz jokatzeko, uste dugu ja nahikoa dela, eta eskatzen diogu hemendik Nafarroko gobernuari hartu ditzala bere gain bere ardurak, eta bikoiztu ditzala Lan Osasun Institutuko eta Lan Inspekzioko plantillak, Galdetzen diogu, non dago txibite? Zenbat langile gehi hilpar dira Nafarroa garaian txibitek zozer esateko? Bueno, pues, Nafarroako gobernuari eskatzen diguna bada lehenbailen urgentziazko neurriak mahai gainean jarretezan. Eta Nafarroatik mugitu gabe, Nafarroako Volkswagen lantokiak zalantzar jositako egunak bizi ditu. Pasaden astean landabenen munduko goi bilkura. Ospatu ostean jakin zuten hemendik 4 urtetara ekoizpen volumena eta langile plantilla mantentzeko zailtasunak egongo direla. Gaur aldiz La Tribuna de Automoción aldizkariaren bitartez, jakin izan duten Nafarroan ekoitzi behar ziren 50.000 auto, Kataluniako Martoreleko plantara bideratzea pentsatu duela taldeak. Langileen komiteak diru laguntzen eta perteen inguruko argibideak eskatu dizkio Nafarroako gobernuari. Gutxinaka, Volkswagen Nafarroako etorkizuna nolakoa izango den irudikatu genezake. Azken berria La Tribuna de Automoción aldizkariak eman du. Bertan adierazi da landabeneko plantan ekoitzi behar ziren 50.000 autoren produkzioa Kataluniako Martorell plantaren esku utziko duela Volkswagen taldeak 2026 urtetik aurrera. Arrazoia Kataluniako lantegiak aurre ikusitako elektrikoetako bat azkenean ekoiztuko ez duelako. Gauzak horrela, Nafarroako Volkswagenek fabrikatzeari utziko lioken autoen kopuruak eragin negatiboa izango luke besteak beste ekoizpen gorakadei lotutako behin-behineko kontratazioetan. Ez da bistatik galdu behar Nafarroako lantokiak 4.800 pertsona inguru enplegatzen dituela komunitatean. Enpresa batzordeak azken egunetan ezagututako neurriekin kezkaturik dabil, eta lan plantillaren kopurua bermatu nahi du. Hala izan dadin premiazko bilera bat eskatu du foru gobernuarekin.
Instituzioen papera funtseskoa dela argi izan da, perteen eta diru laguntzen inguruko argibideak eskatuko dizkiote exekutiboari. Bai elektrifikazio proiektua ziurtatzeko zein egungo enplegu volumena bermatzeko. ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abenduaren 31 arte erango duena Espainiako estatu osoan. Negoziazio batzordea eratu du enpresak ELA, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek parte hartuko dute. Arrabotsa sortu du albisteak, izan ere ELA zein LAB sindikatuek ez dute proposamena begionez ikusi. 2021ean 13.000 milioi euroko irabaziak eta 2022ko lehendabiziko hilabete hauetan errekorreko irabaziak izan dituela ArcelorMittalek ohartarazi dute sindikatuek. Horrez gain, sindikatuek nahiko lukete Euskal Herri mailan negoziazioa egitea. ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abendura arte Espainiako estatu osoan, sindikatuek baina ezezkoa eman diote. Ez degula babestuko, esan gaik ez buruik ez duen planteamendu hau. Eta ugarbi erraten dugu, langileok ez da, erraminta bat, langileok pertsona gara eta gure eskubideak ditugu eta dugu inondikan inora horrelako errespetu falta onartuko. 13.000 milioi euroko irabaziak izan zituela ArcelorMittalek 2021ean uhartarazi dute sindikatuek. Ez degula ahaztu behar, gainera aurreko urtean 13.000 milioi euro irabazi zituela ArcelorMittalek mundu mailan. Labek esandakoaren arabera gainera 2022ko lehendabiziko hilabeteetan ere errekorreko irabaziak izan ditu enpresak. Eta urtengo lehenbizko hilabeteetan ere benefizio errekorrak izaten ari ditunak. Alabaina, uda osteko geldialdiaren ostean, Zestoako planta ez zion ekoizpenari berrekin, eta erabaki hori merkatuaren baldintza txarren ondorioa izan zela adierazi zuen zuzendaritzak. Estamos produciendo casi a pérdidas, es no rentable producir en estos momentos porque los precios de venta ni siquiera cubren los costes operativos. Hala ere, ELAk guztiz kontrakoa azaldu du, fabrika gehienetan lankargak handiak direla alegia. Bada sindikatuaren hitzetan ekoizpena jaisten denean, enpresa aprobetatzen da regulazio espedienteak martxan jartzeko. Zer gertatzen da, momentu horiek enpresak aprobetxatu nahi ditu, horrelako planteamenduak egiteko, eta gainera esan behar da, oso planteamendu luzeak egiten ditula. Labek alaber, erregulazio espedientea guztiz espekulatiboa dela azaleratu du. Garestigoa egiten altzaiela produzitzea bertzen momentu zehatz batzuetan mino. Orduan nahi duena da, aurreikursiz garestitze horiek noiz ematen aldiren, berari onuragarriena egiten altzaion momentutan fokalizatu edo zentratu produkzio hori. Sindikatuek baztertu dute ArcelorMittalek martxan jarri nahi duen erregulazio espedientea enpresak irabaziak izaten jarraitzen dituelako eta aldi berean uste dutelako negoziazioa tokian toki egin beharko litzatekeela. Tokian toki, lantegiz lantegi, behar, problematika eta arazo desberdinak daudela eta horiek tokian toki erran bezala aztertu eta landu eta adostu beharko ziren. Uneko gendun Euskal Herriko ambitoan egitea negoziaketa hori, baina ArcelorMittalek beti hori hortan ere inposatzen digu estatu mailako ertea bat negoziatzea. Edonola ere, Labek eta ELAk jakinarazi dutenez, langileen eskubideen alde sindikatuen eskuetan dauden tresna guztiak erabiliko dituzte. Horrela iritsi da albistegiaren bukaera, gaurkoan keia taldearen handitzen naizenean kantuarekin agurtuko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan, horren bestez besterik ez, gure aldetik hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian. Gero arte. Handia egiten naizenean, handia egiten naizenean, zoriontxua. El Frente Popular Vasco.
normala, deklarazion, horrelako adierazpen batzu, baina esaten du, berriro, insistimos, gaur bertan eratu behar da Eusko Jaurlaritza. Iraian 7. Eta ez bada egiten hau, gure kabuz hartuko dugu gure erabakiak. Bai? Orduan, adierazi nahi dut edo azaldu nahi dut dokumentua, zeren gero Jaurlaritza osatu zen urrian 7. Hilabete beranduago. Eta estatutua onartu zen urrian 1 okere esbanagoa. Orduan, izan zen hilabete bateko epe bat nun jende guztia edo jakin behar zutena bazekiten, bazegoela Eusko Gudaroste bat prez zegoela bere kabuz gauzak egiteko ez bazen eratzen Eusko Jaurlaritza. Orduan, beramagu urte batzuk entzuten. Gracias al diálogo eta entre los partidos políticos de la época, lortu zen horrelako akordioa, gente, partido ezberdinak eta partido ezberdinak elkartu ziren beste arrazoien artean, gerra zegoelako, eta beste arrazoien artean bazekitelako Kandido Sasieta eta beste batzuk, hor zeuden, atxetikan esanez, egintzazu gauza kondo, bestela gu hartuko dugu ardura. Mugitu zaitezte, beraz, guk hartuko dugu ardura. Hor, aipatu dugu ez